Entzun duzue, kopla zaharrak egiten artista, edatzen artista, kopla berriak eta kantu berriak egiten ere bai, euskal musika egintzako ikono haundi bati esango diogu sartzeko. Viva Joseba Tapia! Aupa, Joseba! Joseba, arratsaldeon! Arratsaldeon! Ongi etorri, eta mil eskerretortzeagatik, Joseba. Zuei. Eskerrik asko etortzeagatik bai horixe. Joseba, hitz egingo dugu adarra sariaz, ibilbideaz, pixkatxko batez zurekin, zure disko berriaz ere hitz egingo dugu, baina horrela galdera arin batekin hasteko, zer entzunez etorri zara bidean? Musika entzunez ibiltzen zara autoan? Bai, guretzat droga izaten da, musika entzuten dugu toki guzietan, baita askotan gauez ere, loin ezin danean eta musika beti hor. Eta zer entzuten duzu? Ez dakitola esaten, baina baditut oaindik gustoko gauza zarrak, nik uste asko gure nerabezareko musika, nik uste horrek bizitza osoan, ez dakit, ze pasatu zen garai hortan, eta berriak ere bai, eta oso zaleak era, musika zaleak. Eta egunero jotzeko zalea ere bai, gaur adibidez jo duzu trikitisa edo soinua edo... Bai, gaina gure ofizioa izanik eta bar, eta behar izaten dugu entrenatu ere, eta ezer ez daukagunean ere, askotan gure euskarria izaten da soinua edo instrumento bat hartu, eta harrekin eitzea, zaletasun handia daukagu, sorte hori badaukagu. Batzutan esklabu izaten da, batzutan esklabu pixkatere izaten zara instrumentuarena. Bai, eta batzutan harrika bota ere, bai. Momentu honak eta txarrak. Hori Paco de Luciak esaten zuen bere gitarragatik, bere maitalea dela, eta beste batzutan ez horren beste, eta izaten da. Joseba, momentu honak aipatu ditugu, eta momentu honak aurten adarra saria emango dizutelako. Ze garrantzia du horrelako sari batek zuretzat? Ikusgarritasuna ematen du eta horren beharrean gaude, marka da, baina ez dugu beharra deina euskal kantariok eta euskal musikariok ez dugu beharra deina ikusgarritasun izaten da olako batek eman iten du. Eta oso ondo dator ofizioan ari garen ontzat. Kainaren 21 batean jasoko duzu, Joseba, gora dezagun Donostiako udalak musikan ibilbide oparoa izan duzuen artistei ematen zaion saria dela, eta besteak beste Laboa, Ruper, Benito Lertxundi, Anari, eta orain Joseba Tapia ere, bai? Talde hortan egotea hore handian eretzat. Joseba, epaimaiak batez ere euskal musika aztertu, landu eta berreskuratu egin duzula azpimarratu duzuk, zer deritzazu? Urte asko dara matzat, musika mundu hortan, eta proiektu ezberdinetan parte hartu dut, eta batzuk izan dira berreskuratu izan ditugu kantutegi zarrak, irutrukurekin eta bar, eta epaimaiak hori esaten badu, nik ondo hartuko dut, baina, Berreskuratu hitza aipatu dugu, baina kantu berria ere behar dugu, ezta? Beharrezkoa da hori ere. Nik uste dut baietz, joera dago askotan gure kantutegi zarretara itzultzea, eta normala da lehen aipatu bezala nostalgia eta gure gazte denbora gogora arazten digulako. Baina nik uste dut berriak ere behar ditugula, ze gertaera berriak daude, aldaketa teknologiko eta eraso berriak, kontraesan berriak behar ditugu eguneroko orako kantu berria behar dugu, eta batez ere ikusirik euskararen kontrako erasoa geldi ezina dela. Euskarak behar ditu kantu berriak, eta horretan, Joseba, gazteek aurrera pausoa ematea ezinbestekoa da? Gazteen ausardia eta zikintzeko gogoa, hori beharrezkoa da. Nik ala uste dut, ez? Askotan gazteok, gu ere gazte ginean gauza bera egin genuen, gure kanpoko influentziak eta gure intuizioak eta gogoko genituen erritmo eta estiloak lotxagabeki ekarri genitun, eta nik uste horrek ematen diola bizitza hizkuntza bati, ez? Eta zuk, euskaraz musika egitea nola sentitzen duzu? Erresistentzia ariketa bat bezala? Nik hori esaten dut resistentzian ari garela. Guri iruditzen zaigu askotan
guri edo igual berba jendeak ere hola ikusiko gaitu, aixialdian, gure kapritxoz, hauek ez daukate beste zeinik eta hortan nahi dira. Baina badago konpromezu bat, eta ez bakarrik euskeraren alde, baizik eta norberak markatzen ditun hildo hoien atzetik goaz, askotan hogehienetan gure intuizioei jarraitki ez, eta orduan euskeraren erasoiek etengabekoak ikusiz, nik usteet oraindik eta gure lanbidea beharrezkoago bezala ikusten dugu, horregatik esaten dut erresistentzian ari garela beti. Joseba, bueno, nik ere galdetu behar dira. Bai, Javier. Ire bilakaeran, bilakaera luzea, da gauza diferenteak eta asko, naizta Joseba Tapiaren estiloa beti, kopla zarretatik berrietara, kantak, diskuak, irutruku, intxorta, karlistak eta liberalak. Orain ze unetanago, orain. Momentu honetan, zerbait badauga buruan sortzen, orain zertan ari ez. Gitarrarekin ere asintzan, ibilintzan, akordeoiarekin ere bai, hainbeste probatu dituk eta gainera arrakasta handiz. Orain, nuna bil? Horretan segitzen dugu. Baina dara batera ez? Nahiko zea da, gure lan egiteko modua ez da alde batetik instrumentuekin lotua dago, eta instrumentu ezberdinekin, instrumentuen maitale bihurtzen gara, seguruenik gure inguruan instrumentu jole honak ikusi ditugulako, eta iruditzen zaigu, ostras, guk ere lan pixka atinezkeo hurbildu gaitezkela, ez? Zerbait egingo dugu. Eta orduan, alde batetik badao sonoridadearen, instrumentuaren lanketa bat, nahi bat, eta bestetik testuarena, ez? Testuak hautatu, probatu, kantatu, utsegin, baztertu, hortan ere bai. Orduan, horretan txe, proba batzukin, gorde gauza batzuk, hori da gure lanbidea. Zenbaten, hitz batean esateko, ezin duk hemen agertu zertan ari izen. Gorde, hurrengo proiekturun bat izango duk eskuartean. Bai. Claro, askotan gero tituloak eta proiektuak ia azken momentuan hartzen dute beren forma edo esango genuke ez. Bitartean kantuak egiten eta... Bitartean kantuen atzetik. Eta gero, hasieran pentsatu dugunetik igual bukaeran oso beste mutur bateara goaz. Orduan, ezin aurreratu ere. Aurreratu dezakedana da, lanean ari garela naizta sari edo omenaldi batzuk eman dizkiduten. Guk zertxo bat aurreratuko dizugu, Xabier, nahi baldin baduzu. Ekainaren 21 esan dugu zazpiterrietan jasoko duela adarra saria, eta ekainean aurkeztuko duzu jende aurrean zure disko berria Durangoko azokan aurkeztu zenuen diskoa. Egon edo ez egon, Xabier. Orain lasaitu naiz. Joseba, Durangoko azokan atera zenuen diskoa, ze harrera izan du? Bueno, ustez harrera ona, baino hori aurkezten hasi orain hasiko gara. Orduan, ikusteko dago, jendaurrean hasi baino ez gehain, ditugu saio pare bat, eta sensazio onak ditugu eszenatokitik. Gero xogo esango izueta bertze harrera, baina, nahiko gustora gaude taldeko denak indugun erditze horregatik. Erresistentzian zabiltzala zeure bizi guztia esan duzu musikaren inguruan, da nola baiteko jarrera ere badala hori. Eta ibilbide luze horretan denetan egin duzu, lehen esan bezala, kopla, musika, gitarra, akordeoia, denetarik. Zerbait egin gehatzen zara, zerbait egin damututa zaude, aldatuko zenuke zerbait, ibilbide guzti horretan, zelako balantze egite duzu? Bai, aldatuko nituzke gauza asko. Dena ez, esan orain. Bai, oso zaila da beti erabat euneko unean konforme gelditzea. Nigo batzen naiz garai hartan, esaten zen, Andra Maria izaten zan hori, abesten zenuela hori. Bai, izan za, Jesus, oin ez daiz edortzen.
Agur Maria, gracias betea jauna da zuekin, eta monjes jantzita, ateatzen ziren estenatokira. Garai haiek, ez? Bai. Ba hori izan zen, mila Osarillo da largoita amalauan edo izango zen. Izango zen. Erki, begira, orain ari zaretela atzera begiradatxo bat egiten, disko berriari buruz, bakarkako zure egon edo ez egon horri buruz ari gara, baina aurretik ere asko izan dira, bilduma txiki bat egin dugu, Joseba, ikus dezagun, Joseba, ja. That is the question. Egon edo ez egon. That is the question. Pena goxatzen ditut esku soinua joz. Nahiago baitut bizi auspez baino. Auspoz. Arraun atzerakagoaz. Ez dirudi erraza. Ez dirudi erraza. Zergatik ez dakar Paris Dakarrek. Zergatik darama Paris, zergatik darama Paris Dakarrera. Poeta naizen ezkero, ez dut zerurik espero. Seigarren aldiz gaur jaio zaigu konstituzio berria, ondatzeko bai ez piztutzeko Espainia maite guztia. Eskuineko zenbait lagun egin nuen Madrilen, ezkerreko adiskide zenbait ere egin nuen, ezkerreko adiskide zenbait egin nuen. Joseba, horrela bildumatxo bat ikusita ez da zer sentitzen duzu? Pues horreaino iritsi naizela. Saiatu naiz, baina horreaino iritsi naiz. Gazte ikusten zaizu, irudi batzuetan gazte ikusten zaizu. Ia. Orain ere, bai? Ikusten un urteak besteen etxetan pasatzen ziela. Eta orain lagun honez inguratuta gainera, ez da? Bai, hori sortea handikoa naiz, zuek ere. Baina musikari talde eta handi eta oso izen handiak eduki ditut nire ibilbidean eta disko honetan ere jende asko zinguratutan ator. Eta handiei lagundu ere bai. Nik laboari laguntzen uste diat ikusi indudala, eta beste batzueri ere. Hori beste impresio oso ezberdin bat izango duk, beste baten musikari izatean, laboa norekin ibili haiz. Bai, gainera nik ez doka amairuren kontzertuek oso umetatik ezagutu ditut, 24 ordu euskeraz, belodromoan, bazion zaletasuna gure familian, eta nik haiek danak umetatik ikusiak nituen zuzenean, da gero sortea izan beraiekin parte hartzeko. Eta Mikel Laboakin bi diskotan parte hartu, eta gero berarekin ere ibilia naiz kontzertuetan, eta olako maisu handiekin ibiltzeko sorte handia izan dut. Mikel Laboa edo Fermin Muguruza bera ere, ez? Neu gorria garaian, da baita. Ruper Ordorika, Anje Dualde, Robi taldeko hiek ere oso gaztetan ikusi nituen, eta gero beraiekin ibiltzeko zoria izan nuen. Joseba, aipatzen ari gara musikari asko eman diezula, asko eman dizutelako bideotxo bat dugu. Ikus dezagun. Arazorik ere bata beti, arazorik ere bata izaguk nahian. Oh yes, zertiurik tantan. Ja, maar jag säger på som jag säger så. Nej, så Eskatxok atzera, adios alejotxo, etorriko altzera. Adios alejotxo, etorriko altzera. Muniziorik gabe gelditu naiz eta furla fandangua, hortxe duzu fandangua, eure guztukua. Zero mirian bizikera, ura, harina. Como Solano, leyendas como Tapia, guapos como Solano, leyendas como Tapia. Tapia esan duzu, Tapia? ¿Zer? Tapia guapo esan duzu. A ver, ¿tú qué haces, pavo? Bueno. Joseba, zenbat konexio, zenbat harreman, zenbat aberastasun, ez da? Bai, tokatu zait guzti horiekin hiltzea eta nire idoloak izan zian, da gero, beraien ondoan.
Edarra izan za, bai. Bai, eta oso desberdinak ikusten ditugu gainera, garai batekoak gaur egungoak. Bai, Trikitixak eukidu bilakaera hori, Leheno etzen ageri mundu modernoan, nik mundu ruralean zautu nuen, eta gaina ez genuen sekula pentsatu horrera ez da diskorik ere grabatzeko aukerarik bazegonik ere, eta gero, dira, Trikitixak bilakaera hori eukizun, ez? Oso mundu ruraletik pasazan iaia gure instrumento nazional izatera, nunbait, eta gu erdian tokatu. Eta mundura, zerenik hiri eta bai agusi ere entzuna edo nik ulertua jazuen munduan zehar asko bilizarete biok, da inoiz entzun izan dizuet erdi broman behar bada, kanpoan iaia harrera hobea diagu hemen baino. Niken Bueno. Ez, hemen gertatzen dena da, Trikitixako eskero ohikotzat edo hartzen dutela, ez? Eta nolabait kanpora joaten zarenean, nolabaiteko desberdintasun hori hor dago, eta norberaren nortasuna eta hola hartzen dute, eta orduan, saletasun gehiago hori pizten da kasu, ez? Eta hemen ohikotzat hartzen dute, ez dakit, ze impresio biduzu, baina. Kanpoan uso etxean 8 nola zan hori? Hori ere bai. Nola da hori. Hori ere bai. Halako zoze. Joseba, zure gana itzuliko gara bi kontzertu aipatu nahi ditugu. Bat lehentxego aipatu dugu, baina errepikatuko dugu lehenik eta behin Zornotzan maiatzaren 14an, beraz, Laister, urrengo larun batean, izango da, ezta? Eta tira eta tumba. Eta tira eta tumba, bai, disko hori aspaldia eta genuen, 2007an, baino nahi zuten berriz martxan jar genezan da kontzertu hori prestatu dugu. Eta bigarrena, esan bezala, Bitorio Eugenen ekainaren 21an disko berriaren aurkezpena izango da, ez da? Disko berria, zer ikusiko dugu bertara joan ezkero? Bueno, egingo dugu gure talde osoa aurkeztu eta gero gonbidatu batzuk ere izango dira. Michel Duko tartean, hori da, Michelek parte hartu duzun azken diskoan, beste batzutan ere hartu izan du, aspaldikoa da gure arteko elkarlana eta bera gonbidatuko dugu eta izango dira gonbidatu gehiago ere. Gehiago ere, ez da? Sorpresa orduan. Sorpresa. Koldo Izagirre ikusiko te dugu goltzan? Ez dakigu, auskalo. Ez dut uste, baino atera izan da, holtzaran. Ederki, zoragarri. Beno, Joseba, guri ezinbestean etortzen zaigu Tapia Teleturia. Halako bikote hori denon buruan, eta zuek egindako lan zoragarri hori hortxe dago, bizi-bizirik, zer da zuretzat, nor da zuretzat Leturia? Bai, nire ibilbidearen erdia berarekin egin nuen, eta hori, hasi ginen bio bakarrik, hori esan bezala herriko festetan eta ezkontzetan daula, eta gero, pixkanaka, aldaketa guzi horren erdian, diskoak grabatzera etorri ginen, gero taldea osatzera etorri ginen, eta asko ibili gara munduan barna ere biok, eta oso lagun mina eta artistikoki ere niretzat pandero jotzaile hoberenetako ba. Itzela. Zenbat abesti asmatu eta konposatu eta dituzu, Joseba? Bai, ez ditut kontatu ez, baina diskoetan bakarrik 100 gora igual ez, izango dira, ez dakit. Eta zenbat bikote maite minduko ote ziren zuen erromerietan, zuen kontzertuetan? Orgasmoan. Ez dakit hoi ez nitzen haien ondoan, baino kontrako... Dultze meneo egon gozan. Kontrako ere igual. Pentsa, ben, 86ko txapelketako irudiak ikusten ari gara oso kerrezaldin badaude, Joseba. Oia, atzera egitea da, Gizarrantzeko begiak, hoien ipirizagola parte sandit ilargiak. Haze irudiak, ez? Haze garaiak, Haze alfombra, Bai, hori da, atzekaldeko. Xabierri horrek beste zerbait ekarriko dio gora, noski. Atzeko. Bai, beste txapelketa mota. Kolore gorrizta horiek eta ze momentuak. Eta guk bideotxo batean gogoratu nahi dugu zuen ibilbidea, beste opere txiki bat, Joseba, ikus ezagun Tapia eta Leturia. Uztailaren 19 egon beltza bozoitxua, ezagutzen zan bazatorrela, ekaitza ginera sua. Beriala xena barmendu zan, tximista gaiztoan zua. Ez deietan edertzeko, Bizkaia eta Araba,
Mapototik Gorbeara, Bizkaia eta Araba. Ez diatu negarrik nire bihotzean, nahikoa egin nian mundura sortzea. Ai, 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 iglanetan ikai. Eguzkie joan da bere amagana, eguzkie joan da bere amagana, biarretorriko da denborona bada, oi, ai, denborona bada, eguzkie joan da bere amagana. Eromerian, bizigera bizi, guk gura dauka, eromerian, arinariñaria. Ufa, bueno, haze irudiak eta haze oroitzapenak, eh? Eta nahi badauka eta horren inguruan galdera bat egiteko. Egin galdera, gero lanean hasi behar duzuta. Vale, konforme. Ze hor txapelketak eta aipatu dituzue, ba? Eta 86ko txapelduna za, 88koa baita ere. Eta hor badago trikitilarion artean horrelako anekdota ez dakit, halako zalantza handi bat. Eta beti hor esaten ibiltzen gara egia dan edo ez ote dan. Eta gaur bidazueken aitortu beharko duzu egia ote dan edo ez. Ze esaten dutenez, 88. urtean, zuk sarien artean, jaso zenun, zure txapela eta bestelakoak, eta trikitixa berri bat ere saria omen zan. Bai, hor arte ondo, noa ez? Hor arte ondo. Eta egun batzuk igarota, lehiakide izan zan, Kepa Junkera bera ere, bertan egon zan, eta antza denez, oparitu omen zenion, trikitixa hori, Kepari egun batzuk igarota. Hori egia da, edo ezurra da hori, Joseba. Gaur aitortu beharko duzu hori. Bai. Hola. Bai, nik gelditu nintzen ahozabalik, ez egun hartan, gu barruan geunden, azkenekoa ginen, holtzara igotzen da nik genuen entzun Kepak jotakoa, baina geroan urrengo gunean kasetetik eta irratitik grabatuta ziurrenik, nire amak edo batek, eta utzi nindun liluratuta, eta orduan iruditu zitzaian oso injustizia handia gertatu zela, eta ez ziotela Kepari tokatze zitzaiona eman, eta holaxe bere etxea jonitzen Bilbora, Errekaldera, hango etxe txiki hartara, eta aitortu nion niretzako berak irabazi zuela txapelketa, eta oparitu nion soinu bat. Gutxi hori, Bueno, ze detaila, ze laguntasuna. Hau, argituta gelditu da. Bai.